Bueno, orain beste azalpeuntxo bat. Hemen daukagu grabazio bat, nun baditugu hitza eta musika. Orain egingo duguna da, hainbat soinu efektu bilatu, eta hoiek pista berrietan txertatu gure grabazioa aberasteko asmoz. Efektuak bilatzeko apuntetan ikusiko dezutenez, badira zenbaitoki. Nik honezkio irikita daukat mekekoa, Feniceeko soinu bankua. Eta ara joango naiz zenbait soinuen bila, zeinbat efektuen bila. Bilatuko dut adibidez, ate bat irikitzen grabazioaren hasieran jartzeko, bilatuko dut adibidez haize zalapartatxu xamarra edo haize bortitz xamarra parkearen aipamena egiten den tokian hori kokatzeko, edo bilatuko dut ere igual kale jendetsu baten efektua. Hortarako ikusten duzue Zenizeko elbidea hor apuntetan ere badezue, eta direktorioan joango naiz akziones humanasera, gentera eta besteren batera. Bilatzen dituen bitartean eten egingo dut. Mira, hemen hainbat ate eta irikitzen direnak, aukeratu duten soinua izan da hau. Abre la puerta de un armario de cocina de madera. Orduan, hemen jartzen naiz ondoan, eta eskubiko botoiarekin MP3 formatoan esaten diot kopiatu lotura honela, holaxe. Eta ematen diot, eta esango dit, aber nun gorde nahi dudan, momentu honetan eskritorio gordeko dut, jarriko dut izena, atea, irekitzen, eta gorde ingo dut. Beste bilatzen dudan bitartean berriz ere geldialditxo. Kaleko giroa islatzeko beste efektu egoki bat aurkitu dut, orduan, joan naiz jente jartzen duen tokian, hori iriki, eta ambiente barrio residencial, ciudad noche, paisaje sonoro. Minutu erdi bat edo irauten du, orduan horrek emango dio fondo pixa bat egokia. Gauza bera, MP3 eta esaten diot gorde lotura honela, eta lehen bezala, eta izango dut kale giroa izen emango diogu. Gorde, eta orain joango gara hirugarrena bilatzea. Eta erabiliko dugu bilatzailea, jarriko dut viento. Eta bilatu. Eta hemen dakat bat viento fuerte, jar dezagun egokia dela eta deskargatuko dut. MP3 gorde lotura honela, egin ezaken ireki, konprobatzeko, baina hemen denbora ez luzatzearen zuzenean gordeko dut. Eta haizea jarriko dut. Eta gorde ingo dut. Orain beste etenalditxo bat antolatzeko. Orain ekarriko ditugu efektuak gure proiektu honetara. Hortarako, proiektua, importatu audioa, eta joango gea, eskritorio, eta hemen ditugu. Aurren atea irekitzen, pista bat irekiko du, bigarren efektua importar audio berdin. Kale giroa, eta hirugarrena prozesu bera importar audio, eta haizea. Bost pista ditugu, baina 3 baino ez ditugu ikusten. Orduan egingo duguna da doitu ikusi, doitu vertikalki. Hau zan doitu lehioari eta hau da doitu vertikalki. Eta orain ikusten dezuek estuago, baina bost pistak ikusten ditugu. Egingo duguna da denboran gutxi gora bera kokatzen joan.
hau zan ate irekitzea eta esaten genuen nahi genuen narrazioaren hasieran beraz toki egokian dago. Kale giroa egingo duguna da ekarri eta mugituko dugu hitza hasten den momentura, eta haizearena ere pixka bat igual geroago edo jarriko dugu. Egingo dugu probatxo bat, nola entzuten dan, eta egingo duguna da dana segidan entzun beharrean momenturik nahasketa hasi edo bukatzen den momentuetan pixkat ikusi ze efektua dauden. Guazen entzutera. Titanic, lehen kapitulua. Manhattanen lan egiten duen postarietako bat. Ematean Newport. Eta berezia da zeren urtero toki desberdin batetan bidaltzen baitute. Paris, Viena, Bilbo. Eta igorlearen izena besterik ez baitakar. Nike. Urtero postala hartu eta zen. Bueno, ikusten da adibidez, kale giroaren efektua indar handia daukala. Ahuldu beharko dugu pixa bat. Aldiz haizearena ez da gitze gertatzen da, baina oso ahul dago. Ikuste ezagun, bea bakarrik entzungo dugu. Gogoratu, pista bat bakarrik entzundan dugunean solo ematen diogu. Entzuten da, baina pixa bat amplifikatzeak merezi du. Emango diogu. Efektua amplifikatu ez asko, bera zenbat onartzen du, 28 ere onartzen du, baina amplifikatuko dugu 5 bat ikusiko dugu aurre bista. Egoki izan daiteke, dena den, egingo duguna da mututu 3 pistak eta aldi berean entzun efektu hau eta hitza. Orduan, ados onartuko dugu. Eta hemen jarrita entzungo dugu, haizeak ezote duen hitza estaltzen. Erdira ekarriko dugu, desegingo dugu operazioa, eta orain berriz ere aukeratu, amplifikatu lehen 5 amplifikatu dugu, orain amplifikatuko dugu 3 edo 4. Ados. Venga. Bueno, orain egingo dudana da pixe bat jetxi kale giroarena, baina ez luzatzeagatik eten alditxo bat egingo dut. Bueno, aukeratuta daukat pista, eta orain egingo dutena da efektua eman. Efekto, amplifikatu, eta egingo dutena da amplifikazio negatibo bat egin, ken bat egin. Lehen probatxo batzuk egin dut, eta ikusi dut 15ekin orain dikan indar handia daukala, ikusi aurre bizta. Eta pixa bat gehiago jetxiko dut 18 edo. Probatu dugu. Onartu ingo dut ados. Orain egingo dudana da efektu hau kopiatu bere ondoan ardezan hitzaren luzera guztia. Orduan, hortarako markatzen dut, markatuta zegoen, baina bueno. Eta ematen diot kopiatu, eta jartzen naiz bukaeran, eta ematen diot itxatxi, hemen. Itxoin behar da pixka bat, eta hemen berriz ere jartzen naiz, eta berriz ere itxatxi. Hasiera lerratze tresnarekin ekartzen dut justo beste hasten den tokiraino, eta bukaeran sobran dagoena ezabatu egiten dut. Jak, moztu.
gauza bera egin ezaken honekin, baina ez gehiagin komplikatuko. Oain egingo deguna da, berriz ere entzun, gauzak nola gelditu diren. Torriko geha gutxi gora bera honaino, bueno, soloak eta horiek enduko ditugu, ziurtatuko dugu bai danak urdinez daude, beraz danak entzuteko pres, eta gutxi gora bera hemen jarriko geha ikusteko nola di joan. Titanic, lehen kapitulua. Manhattanen lan egiten duen postarietako bat dauzue. Urtero garai honetan postal berezi bat iritsi izan da Manhattango gure postetxera. Berezia da zeren oso helbide harrigarriarekin iristen baita. Mary Langford Central Park. Bueno, balea garri zen daiteke. Entzuten da pixat fondoan, baina ez tali gabe. Indar pixat gehiago ere mantzekioke, baina oain ez gehiagi luzatuko. Egingo dut beste pausa ditxo bat. Bueno, ja prestatu ditut kale giroa eta haizearen pistak grabazioaren iraupen guztia izan dezaten, eta egingo dugu pixa bat entzunaldi orokor bat. Hasiko gea hasieratik. Bai, igartzen da fondoan haizearen soinu hori pixa bat. Titanic, lehen kapitulua. Manhattanen lan egiten duen postarietako bat dauzue. Urtero garai honetan postal berezi bat iritsi izan da Manhattango gure postetxera. Berezia da zeren oso helbide harrigarriarekin iristen baita. Pixo bat aurrera joango gea. Han beti topatu izan dut Mary Langford. Beti bezain zahar eta beti bezain gazte, denborak eragingo ez balio bezalaxe. Eta postala eramaten dio dela eskertzeko eskua bere gurdi misteriotsuan sartu eta zerbait ematen dit. Zigarro bat, bomboi bat, sello bitxiren bat. Bueno, oraingoz nahikoa.